Apa, jarraitzen dugu faktorizazioaren kurtsoarekin. Badakizue, ez da gaude minikurso bat egiten, azaltzen nola faktorizatzen den eta nola egiten diren zatik algebraikoak eta rollo guzti hori. Kasu honetan biderketak ikusiko ditugu, baina karo, hau ikusi baino arinago oso ondo ulertu behar duzuen nola faktorizatzen den. Dago bideo honetan gauza asko jakintzat emango ditut eta arin joango naiz. Ariketa pila bat ikusiko ditugu, baina esan dudana, badakizue ja faktorizatzen eta ez badakizue ikusi aurreko bideoak. Horrela izanik etorri hona eta ikusiko duzue. Oso erraza da. Guazen. Guazen honekin. Errepaso modura bakarrik da hau, Ez gara hasiko faktorizatzen ez horrelako gauzak egiten, bakarrik da errepasoa. Gogoratu, biderketetan egiten genuen goikoa goikoarekin eta behekoa behekoarekin. Eta egiten dugu, baina karo, ez egin biderketa jarraian, jarriko ditugu lehenengo horrela, parentesiekin. Goian eta behan bardin. Orain egin dezakezue biderketa, gogoratu. Banatze propietatea da, bi honekin, x honekin eta x honekin. Oso erraz. Horrela bada biderketak, nola dira zatiketak? Hau honekin gora, hau honekin behera. Ikusiko dugu. Goian egin dugun moduan, errespetatukakoak, bi x-ken bost bider x-ken bi, eta behan x bider bi. Orain egin dezakezue. Bi x bider x, bi x karratu. Bi x bider minus bi, minus lau x. Minus bost bider x, minus bost x, eta minus bost bider minus bi, plus amar. Hau oso garrantzitsua da, zetako aurrera ariketa gehiago ikusiko ditugu eta hau egin beharko duzue. Oraingoz bakarrik da errepaso moduan. Zati, x bider bi, hauek ikur berdina dutenez eta maila berdina, hau karratua da, ezingo dugu ezer egin, baina honek ez da, orduan, bi x karratu, ken bederatzi x gehi amar, zati, bi x. Listo, berotu eta gero, jongo garaia ariketa zailagoak ikustera. Zergaitik da zailagoa, orain ikusiko duzue. Zatiketa da, ez da, hauenekin gora eta hauenekin bera, egiten dugu. Lehen esan dizuetan moduan, kakoak errespetatu. Eta behan bebai. Orain, oso adi, Hau guztia bloke bat moduan dago biderkatzen x-ekin, ezta? Eta hau ere bloke moduan dago x-ekin biderkatzen. Biderketak direnez, simplifikatu daitezke. Beraz, kentzen dugu x-ekin eta bi x-ken bost, bi x-ken bostekin. Eta hau da bardin bat. Zer egin dugu hemen, eukin kontuz, ez dago, nik badaukat bi x zati, bi x-ken bost, bi x eta bi x ezin ditut kendu, zergaitik. Hemen kenketa bat dagoelako, kenketa edo batuketa. Eta esango duzu, hemen ere kenketa bat dago, dago kenketa osoa biderkatzen. Eta hemen kenketa osoa dago biderkatzen. Hemen, hau, kenketa ez dago biderkatzen ezerekin. Orduan ezin dut kendu, bakarrik kendu dezaket biderkatzen dagoena, eta ez batzen edo kentzen dagoena. Gero ikusiko ditugu adibide gehiago, lasai. Beste bat, adi hemen, hemen zer daukat azpian? Bat, ez da? Beraz, hau honekin gora eta hau honekin bera. Danak dira zatik eta, pizka bat zailagoak direlako, gero adibide gehiago datoz. Beraz, x karratuken bat, zati x bider x gehi bat. Eta orain begi hona badaukazue, hemen ikusiko zenuketen nola hau biderkadura nabarmen bat den, ezta? Ez da, badakit ikusi duzuela. Beraz, jarriko dut biderkadura nabarmen modura. X gehi bat, bider x-ken bat. Eta behan, usten dut zegoena, x gehi bat. Eta orain, lehen azaldu dizuelan moduan, kentzen ditugu, kointziditzen dutenak. Eta listo, emaitza da x-ken bat, zati, x. Hemen, kakoa jartza ez da derrigorrezkoa. Ez duzu zertan jarri behar, Emaitza horrela ondo gongo litzateke. Eta esango duzu, zer, x eta x fuera. Ez, hemen azaldu dudalako hori ezin dela egin. Goian kenketa bat dago eta behan bakarrik. Ezin dut kendu. Beraz, hori da emaitza. Ez, jarraitu, lasai, jarraitu zuk. Nahi nuen gelditu apur bat, lasaitzeko ez. Nahi dituzu ariketak egin, pinba ariketak. Hor jartzen ditut, zuek egiteko, gelditu bideoa, eta egin, egin baino ninago, ikusi hau. Aurreko bideoan azaldu nuen nola egiten zen lista hau, orain ikusiko dugu, lasai. Zer daukagu hemen, zatiketa bat, ezta? Hauenekin gora eta hauenekin bera, ikus dezagun. X karratuken bi x bider x gehi bi. Eta behan, x bider x karratuken lau. Eta orain, begi hona badaukazue, ikusiko zenuketen nola hau den faktore komuna. Goaz listatik, ezta? Goitik behera. Faktore komuna da, listo, faktore komuna. Egiten dut faktor komun moduan x bider bardina. Ojo, hau eta hau bardina da, bakarrik egin dudana da faktore komuna atera. Eta behan zer daukat? Zer da hau? Faktore komuna ez, Ruffini ez, biderkadura nabarmena? Ez da, biderkadura nabarmen bat da, ez da? Egiten dugu horrela, biderkadura nabarmen modura x gehi bi, bider x ken bi. Kentzen ditugu
errepikatzen direnak, x eta x errepikatzen da, x gen bi eta x gen bi errepikatzen da, x gehi bi eta x gehi bi errepikatzen da, beraz emaitza bat, dena desagertzen delako. Urrengoa, hemen joango naiz jarraian, Zer daukat? Faktore komuna? Ez. Ruffini? Ez. Biderkadura nabarmena? Bai, da bigarren mailako ekuazioa ere, Eta irteten da egiten bat duzu bigarren mailako ekuazioa, baina asko errazago da biderkadura nabarmen ikusten bat duzu. Hau da, karratua eta ikurrau hartzen dut. Beraz emaitza da, x ken bat karratu, bider 6x, behan dagoen, ezta? Horrela. Hau ez baduzu ikusten, joan faktorizazioaren bideora, handago asko hobeto azalduta. Eta bestearekin, bardin egiten dugu, listo, biderketa horrez dago, ez faktorerik, ez dago ezer. Eta orain bai, kentzen hasiko gara x-ekin, x-ken bat karratuarekin. Hau ere aurreko bideoan dago azalduta, baina da, x-ken bat karratu da x-ken bat, bider, x-ken bat, bi bidarrez, ezta? Bi bidarrez, beraz. Hau, honekin, badoa. Horregaitik gelditen da bakarrik bat, bale? Eta listo emaitza, iru bider x-ken bat. Iru, nondik iru? 6 ati bi, iru, bale, lehen eskuntza. Hau, oso erraz, bale? Bueno, venga, azken ariketa. Orain bai, jarraian egingo dut dena. Biderketa bat daukat, beraz, zuzenean egiteko da, hau da, bigarren mailako ekuazio bat, eta hau da identitate nabarmen bat. Nik esaten dizuet, hau, jakin beharko zenuketelako. Beraz, lasai horrekin. Eta ez badekizu egiten, ikusi aurreko bideoak. Oso erraza da, bale? Zuek ikusiko duzue. Bigarren mailako ekuazio honen emaitzak dira plus bat eta minus iru, beraz, jartzen dut x-ken bat, x gehi iru, eta hau da, identitate nabarmen bat, x-ken bi, karratu. Esan dizuet lehen, ariketa hauek prestatuta daude ondo emateko. Beraz, behean antzekoak diren faktoreak irtengo dira. Hemen ezin dut ezer egin, beraz bardin uzten dut, eta hau da, identitate nabarmen bat. Ze identitate nabarmen da hori? X gehi bat, bider x-ken bat. Eta orain bai, azten naiz kentzen, x-ken bi karratu, honekin hemen zen bat daude, bi, hemen daude beraz sobratzen zaigu bat. X-ken bat eta x-ken bat badoa, eta listo. Ezin da ezer gehiago egin. Horrela geratuko litzateke. Bueno, ikusi duzu, ez da, zaila da eta ez da zaila. Aurreko bideoak ondo kontrolatzen bat dituzu, ez da, faktorizazioaren bideoa ondo kontrolatzen baduzue, hau da paseo bat, oso erraza. Ikusi duzu, azken ariketa da kompletoena. Azterketetan horrelako ariketa bat sartu daiteke fijo. Justo, zati guztiak dute zerbait, da bigarren maila, da identitatea, da faktore komuna, eta horrelako kontua, bale? Dana nahaztu daiteke. Ez du sartu ariketarik Ruffinirekin, ez dakit zer gaite, bale? Ruffini agertuko balitzateke, oso erraz, hartzen duzu Ruffini, faktorizatu, jarri faktoreak, ipista. Jarraitzen duzu egiten, tatxatu, eta emango dizu emaitza, eske, oso erraza da. Bale? Errepasatu benetan, errepasatu aurreko bideoak, ez badekizue hau ondo egiten. Hori esan da, beste bi ariketa ikusiko ditugu, biderketak eta zatiketak. Goazen horrekin, eta listo, bukatuko da bideoa. Fuera! Bale, goazen aurrera. Ez kezkatu honekin, bale, oso erraza da. Zer egingo dugu? Lehenengo, kako barruan dagoena, eta errespetatu ikurra. Zatikia da? Venga, zatikia egingo dugu. Beraz, x bider x-ken bat, zati bi bider x, bi x. Oso erraz. Eta orain goikoarekin, behekoarekin, bagoazen. Jarriko du tal cual, bi x bider x-ken bat, eta bi x karratu hor, jarri dezaket karratu bat, bale? Lasai, egin daiteke x bider bi x, x karratu. Nahi baduzue jarri horrela, bi bider x, ez da ezer gertatzen, emaitza bardina da. Orduan orain, tatxatuko dugu, bi birekin badoa, x karratuarekin badoa, hemen daude bi, hemen dago bat, biken bat, eta x-ken bat ezin da tatxatu, beraz, x-ken bat, zati, x. Eta orain, zango duzu, venga, x da x kanpora. Ez, badakit txapa bat naizela, baina ez egin hori, bale? Goian kenketa dago, eta behan ez, beraz, ezin da kendu. Zer demen garrantzitsua, lehenengo gauza, lasai egotea, gero. Alde batetik kakoa, eta gero kanpokoa, bale? Errespetatuz biderketa edo zatiketa den. Beste bat, zailagoa. Nondik asko gara? Kakotik, venga. Egin dezagun kakoa, bi bider x-ken bat, zati, bi bider x berriru, bale, x-ak biderkatu uren artean. Orain bai, zer gertatzen da kanpoan? Begiona izan behar duzu honetarako, bale, hemen dago faktore komuna eta hemen dago identitate nabarmen bat. Beti faktore komuna eta beti identitate, bai, ariketa hauek horrelakoak dira eta horrela egin behar dituzue. Egon beti pentsatu behar duzue horretan, faktoreak, Ruffini, bigarren maila eta identitatea. Beraz, egingo dugu. Hemen x bider x-ken bat eta behan identitate nabarmen bat. Biderketa bat da? Bai, goikoarekin eta behekoarekin.
jartzen dut tal cual. 2x bider xken bat, eta bean 2x berriru bider xken bat karratu. Eta adi orain, bi birekin badoa, denarekin ikusten zu hemen daukat bi bidarrez jarrita, hemen bi bidarrez bat dena kentzen da, x bat txikiagoa denez 3 baino, 3 ken bat, eta adi orain, bat zati x karratu. Zergaitik bat? Hemen goian dena desagertzen delako, beraz jartzen dut bat, bale, kontuz horrekin. Eta listo, bale, honekin bukatu da bideoa, azaldu dut biderketak eta zatiketak, eta bueno, ikusi duzue, ez da zaila. Zaila da pentsatzea, da faktorea, da Ruffini, da, que Ruffini ez dugu ikusi, azaldu dizuet, más o menos, zelan doan, baina, horrela da. Zer gertatzen da, azkenengo ariketetan ikusi ditugunak kakoenak, hor, posibilitateak infinitoak dira, bale? Ni jarri dut oso erraz, bi zati x, zati, no seke, baina, karo, hor egin daiteke. Ruffini zati faktore komuna, zati, bigarren maila, zati identitateak, denak kakoetan, eta hori da, lio bat. Baina, gertatu daiteke, beraz, praktikatu bilatu ariketak, eta egin, eman dizkizuedan erramintekin oso erraz egingo duzuen. Eta listo, bale? Izildugu nahi, zurrengo bideoan ikusiko ditugu batuketak, izendatzailea X dagoenean pizka bat zailtzen da, baina, ez dugu inongo arazorik izango. Hau esan da duzue bideo bardina erderaz, Asia Akademia kanalean, eta listo, eskerrik asko bideoa ikustarren, eta agur!